Zalantzari gabe, gertakari lazgarrien testu inguru batean murgilduta bizi gara eta gizateriaren segurtasun falta eta kezka sentsazioak areagotu baino ez dira egiten ari. Urteak dira, Euskal Ezker independentistak argi adierazten duela egungo sistema ekonomiko neoliberalak gizateria osoa amildegiaren ertzera eramaten ari dela. Gehiengo herritar zabalen gainetik bakar batzuen interesen defentsan eraikitzen den sistema ekonomiko bati buruz ari gara. Logika neoliberal horrek borroka imperialistek zeharkatuta, borroka taula geopolitiko batera garamatza, merkatuen, eragin esparruen eta planetako baliabideen aberastasunaren kontrola lortzeko helburuarekin. Ez da hau itxaropen esan ondoratzeko unea. Aitzitik, egungo zentzugabekeria geldiaraziko duten dinamikak abiarazi behar ditugu. Giza eskalako eredu ekonomiko eta politikora hurbilduko gaituzten logikak ezartzeko. Erantzunkizunaren unea da, ez frivolitatearena. Euskal nazio zaharra, Euskal Herria, Gernikako herria da. Duela 36 urte NATO-n sartzeari uko egin ziona. Bakearekin eta herrien subiranotasunarekin konprometitutako herria gara. Horregatik, lehenik eta behin, Errusiak Ukrainiaren aurka egin duen eraso militarra irmo eta argi arbuiatu nahi dugu. Eraso militar hau berehala amaitu behar da. Ukrainar herriak ez du bere herrialdea utzi behar. Bai ordea errusiar indarrek Ukrainako lurraldea. Euskal Herria Bildutik eta Euskal Herria Baitik alde guztiei erantzunkizunez jokatzeko deia egiten diegu. Gatazka militarra gelditzea lehen eta oinarrizko baldintza da guztiontzako bake eta segurtasun agertoki bat sendotuko duten irtenbide politikoak bilatzeko. Gure ustez, armak bidaltzea ez da norabide horretan kokatzen den neurri bat. Ondorio tragikoagoak areagotzeaz gain, eskala handiko gatazka baten benetako arriskua ere sustatu baitezake. Erabat harrituta gaude, Errusiako eta Ukrainako gobernuen arteko elkarrizketak laguntza diplomatikoari dagokionez, erabateko zuztasunez garatzen ari direla ikusita. Guztiok bultzatu behar ditugu bide diplomatikoa eta negoziazioak. Europar Batasuna eta nazioarteko komunitate osoak parte hartu beharra du alde guztientzako bake eta segurtasun egoera finkatuko duten negoziazioen garapenean. Jaingarritako krisi ugarik markatutako testu inguru ekonomikoan sartzen ari gara, baliabide eskasiaren aro batean. Gerrako ekonomiaz hitz egiten digute, sakrifizio saihestezinak argudiatuz. Konpainia elektriko handiek onura izugarriak dituzten bitartean, gerraren ondorioez baliatuz eta biztanleriaren pobretze masiboa eraginez. Gerrako ekonomiaren aurrean bakearen ekonomia aldarrikatzen dugu. Egoera horrek administrazio publikoak lehentasunak ezartzera eta baliabideen esleipena birpentsatzera behartu behar gaitu. Politika publiko askotan biraketa kopernikarra beharrezkoa da eta abian diren inbertsioen birrebaluazioa ere bai. Aldi berean, energiaren merkatuan eragin behar da. Energiaren prezioetan esku hartzeak eginez eta konpainia elektrikoen dibidenduak mugatuz. Ez dugu onartzen gerra aitzakia izatia gutxi batzuk aberasteko eta gehiengoa pobretzeko. Beharrezkoa da komunitate kontzientzia berreskuratzea, kolektiboaren interesak norbanakoen interesen aurretik egon daitezen. Elkar zaintzea berriz ere funtsezko errezeta izango da. Eta azkenik, euskal gizarteari dei egiten diogu deitutako mobilizazioetan parte har dezan, edapen eta eskalada militarista gelditzeko eta herri guztien bakea eta subiranotasuna defendatzeko.